Kaixo, atzaldeo mutrikuarrok, hemengoz, etxeetatik mutrikura ekimenan ja azken hastian, obintzat, laugarren hastian, eta gaurkuan gurekin eukiko ditugu lanbide ezberdinetako arduradunak, langileak, eta beraiekin hausnartuko dugu egoera hau da gero, osasun krisi hau, eta azkenean krisi ekonomiko ere izango dan honen etorkizuna ze behikin ikusten duen eta hausnartuko dugu, eta hortako dakau gurekin alde batetik Pablo Bernabe, Zubiaran tabernako arduraduna, Andoni Larrea, Adatzia apaindegiko arduraduna, eta Mirian Onaindia, Eko Alborazeko esango dugu baratzi dakana, eta lehen sektoreko elikagai horrek gure etxeta o gure dendeta ekartzen doanan arduraduna. Eta azteko, eta beste solasaldixetan ere galdera berdinakin hasi dut, baina uste ez dagoela inoiz sobran, galdetzia zer moduz osten, bai oain momentuan, osasun aldetik, baina baitxa zer moduz bizi izan dezuen martxo erdialdian iragarri izan alarma egoera horretan, eta zer moduz eraman dezuen bilabete hauek. Eta azteko, hasiko gehan Mirian Onaindiatik, adibidez, zela eraman dezu bilabete hauek, lehen sektoriak zela sufritxu deu egoera hau, zure kasuan normaltasunez lan egin izan dezu, ze bide topa dezu normaltasun horri eusteko, gutxi gora bera horrekin hori azaldu ezkeo? Bueno, gu bilabete hauetan, gure sasoia markatzen du bezala, lan pilokin ibili gara. Gauza da, ze gertautan igual konsumitzaileen artian edo konsumo bideak edo nola aldatu izan diran, ez? Esan nahi horrekin, orain arte jendea autura zazkan, igual diara joateko edo lako komertzio handizitara joateko, eta orain konfinamentuakin konturatu da, herrian bertan konsumitu inbertzu dela eta horrek ekarri duen arazo guztiak, ez? Horre, guk nekazaritza ekologikoan jarduten gara eta zuzeneko salmenta egiten dugu batez ere, naiz eta lagundu izatea denda batzuekin eta horrela. Baina, nire ustez garrantzitsuena da jendea kontzientiago garela, orokorrian ez, gure inguruan dagoenekin. Ez bakarrik gure baratzeekin, baizik eta gure komertzio eta benetan nik, ze importantzia dakan horri puntualizatuko nuke, ez da? Bai, aipatu duzu, merkatu txikiako bintzat herriko dendeta jende geixo jundala, elikagaien kasuan bintzat, ze beste, badakigu beste dendak, itxien behar izan diala, elikagaienak ez dian dendak, eta zuk nabarmendu duzu, azkenean herrixan jende geixo ibili dela bertako produktuak erosten, ez? Zuk hori igarri duzu? Bai, guk hori igarri dugu, guk eramaten dugun dendetara, eta gure taldeara ere jende gintzaue hurbildu da, ekimen horiegatikan zuzen ere, etxetikan herrira nik egia esan da ere, nire merkatu zuzena ondarron egiten dut, ez? Eta hain izan dela salto kualitatibo eta kuantitatibo oso handia. Osea, jendea batez ere debeku merkatuen debekua ipini nahi izan zutenian, horren larun bat horretan, jendea oso ondo erantzun zuen, eta, lepo ibili ginen merkatuan egia izan da. Eta eskertzeko da, jende guztiari eukiduen jarrera eta erantzuna. Gero hueltoko geha merkatu txikisakin ze pasatu zen eta zelako borroka egin behar izan zinuten baizuek eta herritxar askon babes euki zinuten, baina pixkat sarrera honekin segitzeko lanian hasi da Andoni Larrea, Adatzia apaindegixan, baina zer moduzoz eta zela eraman dezu bilabete hauek azkenian ziurgabetasun haundixakin egongo zinaten, ez? Atzalde ondan hoi. Egiz esan da, hien 14an, 16an etorri zakunean, danok gelditzu bihar ginala, lehenko 15 egun bateako, zinean utzi genduen gure negozioa
Eusen zozenean, negozio batzuk funtzionatzen zeudenak, eta 15 eguneko hori azkenean isa 2 hilabete bihurtu da. Azkenean asko luzatu da, 2 hilabete hortan egunero arazon bat eduki dugu. Gu autonomoa geha, denda txikisa dakau, komertzio txikisa, baina nahiko ondo egotetikan, zulo handi baten sartu geha azkenean. Eta bendikan ez dakigun hondikan ertengo du. Egunerokotasuna izan da, asesoriak, papeleuak, bankuko arazoak, eta, bueno, horrei bueltia emateko, eta, bueno, oain hasia martxan, eta, bueno, oain ere 2 hilabete pasau eta gero, oain hasia martxan, baina ez egoera normala, gu 5 lagun egoten geha lanian, oain 2 lagun goz bakarri, bakarkako jendiak behar dugu, banaka, 2 lagun baino gehitxo ezin dion barruan, da gero horrek ere asko limitatzen digu. Beste erabatea, bueno, nahi 2 hilabete hon eta arazo handixak egon, talde bat geha, ni bakarri, ni talde badak lanian, da danogea ekipo bat, eta bitxarte hortan denbori ez galtzeko formatzen segitu dugu, online bidez, formakuntza asko egin dugu, eta, bueno, bere alde positibo ere eduki dugu, beti nioz ez dakau astirik, eta baina astizitan eduki dugu, eta preparatzen egon geha, kursuak era desberdinetako eduki dugu, lana itxen dugun etxiak ere asko guzti dira, eta aldeuen dana beron partide jarri dugu, eta, bueno, gustora. Aber, baina, mendikan aurrera, zela juten da. Incertidumbre hau, danona data. Bai, eta ziurgabetasun horrek segitxuk egu, esan dezu bezala azkenian gerozuk ere kontutan hartu beharko zu, eta hau azkenian ardura da noi pasako zakuen langileakin zein, aipatu dezu, 2 langile zozte guain momentuan mutrikuko ia paindegixan. Beste langileekin ze pasau da, ze kontratu mota inzakue, o zela gestionau dezu dana? Bueno, ani dakaten langileak urte asko da mez nerekin, azkenean dana dozkijo, baina gure azkenean itxigen dunean erte batea planteatu zigun, baina hoen momentuan, entreke gobernua zela gurak ez dian aklaratzen zein behar dauen, eta gu galbizamen marioneta bat bezala, egunetik egunea aldatzea, ordutik ordura aldatzen da egoeria, eta ez digu utzitzen lanian, eguneko 30an behar du lana, orduan langileetanak ezin dugu ertetik anatea. Nire langilea goindik erten segitzen dugu, tristia da, adibidez, dorleta dakatena lanian hasi dela, hilabete terdi pasau da gero, lanian hasi izan egunean kobratu zoala bere arteko tokatzezateko zaiona, eta beste langile asko zela goindikan ordaindu gabe, eta gugoz, azkenean oso preokupauta, nik nahiot ekipo dana lanian egotia, baina hoen momentuan gobernua beak ez digu lagatzen. Gero arrisku handi baten aurrian jartzen digu, zen eitza erte batetik erten langile danak, eta danok ezin duen lanain, zerbait gertau ezkeo gure gain usten da, asko. Orduan, lehen esan detena, negozioa medianamente ondo egotetikan, bilur punto horrekin, ez? Aber, zela aldeun mantenitxu, zela aldeun aurrea, zela izango da, bate gaitzotzen baldin bada itxin beharko da, berriz etortzen badai, baina, bueno, beste parte batea, horre danak alde bateak enduta, positibo. Beste positibo eta aurrea. Bai, arpei honakin behiratzia bestik ezto, mendakabe bai Pablo Bernabe, Zubiaran tabernako Javia, tabernako handi oztakigu noiz irikiko dian, nik uste danogo zela desiatzen, baina, bueno, zure kasuan zela zozera maten ezoiko egoera hau, eta noiz aurre ikusten dezu irikitzia, oain dio ezin dezan data zehatzik. Kaixo bat aldeon, ez dakigu gauza handirik ondikan, eta zela gozen, kezkauta geixen bat, 2 hilabete guaz fakturo gabe, itxitxa, 3. jungoa segurazki, 3 hilabete fakturo gabe, hori soportatzeko gaitxasuna eukin behar da ere bai, eta, bueno, gaitxasuna eukitxa ere bai, gero galderia da, noiz arte, ez? Ze guain, soportatzen gabiz, baina ez dakigu, noiz hasiko gea, ez martxa normalian, baizik eta, gero, hori, normaliade berrixa, ez? La famosa, zela esateu, la nueva normalidad, ez? Esaten diguna Sánchezek, ez?
horrek bere bai, pixkat bihur pixkat emateo, ez? La nueva normalidad zer da, ez? Orduan, Andonik izan dona, incertidumbre asko, duda asko, eta, bueno, bitxartian guk aprobetxatu dugu, garbiketak etxeko, pintxatzeko, denpori aprobetxatu, aktibidade pixkat, optimistak nahi dugu esan ere bai, bastante positibo nahi, da, bueno, sinistet hau berriz bueltauko dala, kostauko da, eta danon artean, pentsatzen lortuko dugula. Guain arte, euki dugu egitxe esan, laguntzak ere euki dugu, bai distribuidore atletikan, udaletxe atletikan, badakau malgutasun batzuk handikan, horretxekin mantentzen gea, ez? Baina bai, situazio oso larrixa ikusten da, ez engainauko, ez? Eta horixe. Aipatu duzu nueva normalidad, normaltasun berri hori, ja hitzak ere bere kontraesana dakaz, normala dan, berrixadan egoz ezin gozan izan normala, baina nahi digutez, sinestarazio, bintzat danogoz, kontzientzia hartzen, igual lehenko pintxo poteta horredanakin, momentu batez, astu inbiarko gehala, ez? Momentu batez, ematen da baiet. Nik nahi pentsa, hau temporala zengo dala, eta mendikan ez tegi guzen denpora, nik sinisten dut bueltauko gala berriz normalak izatea, ez? Eta bai argi dakat, alderdi positibo bat atziarren situazio honetan nahi, sozialkide bai, pentsatzeko denpora asko ukide bere bai, ni pentsatzet, alderdi honak ere ateako dugula situazio honetatik, ez? Baloratzia gauza txikixak, igual oain arte zeunak baloratu, ez? Zer pasia bat ematia, o kafe bat hartzia, osure lagunekin edotia. Orduan, alderdi positibo horretanak kontutan hartuta, atea leike, ez? Bai, alde positiboak aipatuzu, eta honekin lotu nahiko noan lehen Mirian onaindiak aipatutakoa, lehen sektorian bai ikusi da horrez, sektoria beha batu dala, sektoria eta herrixa bai, batu diala, azoka txikixako, merkatu txikixan eta tokiko nekasa izan aldeko apostu garbi hortan. Bai, nahiko noan pixkat esplikatzia, zele izan dan prozesua, bere polemikea eukizoan, eta azkenean, ikusi izan Gasteizko gobernuak, Eusko Jaurlaritzak, atzea bota bihar izan zoala, behin-behinean hartutako neurri bat. Hau da, behin-behinean onartu zoan, merkatu txikiak debekatzia, eta zuek pertsonalki zelartu zinuten albiste hori, eta bestetik zelartu zinuten sektori elkartuta neurri hori atzea botatzia. Bueno, hori da, lehenengo eta behin aipatu gure Eusko Jaurlaritzak eta konpainiak zelako jarrera ekartzen dituzten olako arazo handizaren aurrian, ez? Hau da, gu debekatu nahi ziguten, baina aldi berean, El Corte Inglesek bazakan permisoa asteburutan zabaltzeko. Carrefour eta danak ere, kriston errestasunak zabaltzeko eta euren produktuak saltzeko. Eta azpijoko iruditzen zaidan bat ere horregontzana debeko epini aurretik izan zana gure produktuak bederatu nahi zituzten eroskira eta alako merkatu handietara euren baldintzetan, euren prezioak epinita eta euren baldintza guztietan. Eta horri uko egin genion elkarte bezala eta gunekazarizok bezala, ez da? Eta horre debeku zuzena etorri zanean merkatuen kontra, gauza bat ezien konturatu, eta da merkatu txikien kudeaketa udaletzen gain daola, eta ez gobernuaren gain. Horrei esker, kontzientzia gehienek dugu zen udalek, bai ipini dute euren partetik, gobernuaren eraso horren kontra ipintzeko zerak ez, indarrak. Eta guk sortuki dugu, bai Mutrikon eta bai Ondarrun eta uste dut hemen Gipuzkoan oiniatin ere eta inbeste lekutan ere, aurrera egin ahal izan dugula, baina beste herri askotan, nire kide batzuk uste dut izan zela Lazkao, Goierri inguru hortan, inkluso debeka zigortutak izan ziren etxez etxe otarrak eramatea, gaitxik, ez?
Gero hori, bere honea etorri dira gauzak, baina hori ikusi dugu, lehenengo sektoreari aurkako eraso larri bat ezala, ez? Azken finean, bai. Bai, ez, aipatu duzu, batzui debekatu zitzaiela etxea eramatia otarrak, baina gero ikusteu egunero, beste merkatari asko, bueno, ez dugu esango marka handixa, baina marka handixetan erosten deuenak zela juten dian etxea. Eta aipatu duzu bai, supermerkatu handixak irikitzia albidetu zen, eta hor dia merkatu txikiak izteko agindua eman zen. Hor kontraesanekin jokatu da, eta uste duzu bai, azkenean egoerak ere gobernuai, bai Madri eta bai Gasteizko gobernuai, azkenean gain hartu disuela, eta ez duela jakin, ez, noa jun, eta herrixak esan arte gaizki zabizela, erabaki zalantzakorrak hartu duela. Bai, hori da, azkenean gure indarrez gelditu arazi diegu, ez da, hankak, baina euren asmoak beste batzu zian, ez? Bai, eta men igual faltako zen bai arrantza ikuspegi txikei beste bat, horrek jakingo zoan bai zela mobitzu dan batez ere antxoian kanpaina hasiera hori, eta beste ikuspegi bat emango zoan bai, baina bueno, alde batetik nik pertsonalki hemen izketan egin da, eskertzen da baserritxarrak bintzat elkartasun bat adiraztia, eta ipatu dezun presio minimo horiek bintzat jaisten ez ustia. Nik uste hor, baserritxarrak badakazuela aldeko puntu bat. Bai, karo, gu badaukagu, baina zeue gabe gu ere ez gara ezer, eskertu behar da, jendeak euki dagoen jarrera eta konsientzia. Bai, bueno, baina jungoa Andonina berriz ere, atzo hasi zinean lanian, ez dakiz zenbat dei euki dezu, ez dakiz jendia desiatzen dagoan hilia mosteko, asko ikusi dugu, bideo askotan ikusi dugu, batez ere, bueno, mutien kasuan, azkenean jendiak bere etxean egin ditxula, ez? Mosketa batzuk, rapau da jendie bai, ez dakiz jendia zela ikusi dezun lehengo dei horietan. Bueno, ni lehengo eta behin bezero dana eskerrak eman, egin deuen hori alegin dana, beurak utxuta dozen bezala egotetik ibilidian figurakin ibiltzea, baina, bueno, egizatzen da, zehaztu ginean, jende asko dakau, bezeroei eskertu izuna da pazientzia pixkat, bi lagungoz lanian, eta ato goizeko behatzizetan hasi ginean, eta gabeko behatzitxar digitan erzen gendunan benti, bazkaltzi erazkintzakun. Eta, bueno, bai egin zen da parte hortatik pozik, ulertu ditxegue, ezin deulaen, aldeuna baino gitxo ezin deulaen, eta bai batez ere eskerrak eman. Itxitxe ongien bitxartian ere ukideue lan eitzen duen markia ikonetxiak, suertez, beak online bidez hori alde bat irikizoan, eta ni bidera udet, izan deten bezero danai, alnoan informazio gehien bizaltzia, eta produktua bentzat etxea bizaltu dituen online bidez. Eta, bueno, horre ukideu bizkat, zer, nik neuk ez noan eitzen, enpresia behak arduratzen zen, eta bintatzen ziren ere bezero batzu, bintzat koloria eta aldeuen gauzak eta bideo llamada bidez, da horri biligia bizkat esplikazioak ematen, da altzana eitzen. Eta guain bueltan, hori, pazientzia bizkat, azte betian dana ezin daen, ezin du bizten artian dana aurre eman, baina poliki egin geu, ilusioz goz, egizan da oso aldaketa pozgarrixa da, jendia guain lagaitzen da, bila betian ez dugu nintzez, eta guain jartzen danetik ertetzen da dira, resultagoa oso positiboa da, da alde hortatik oso positiboz, guain hori poliki dala, eta gure normalidadea jaten. Lan handixa da ere, eukideu pixkat geure barne burruka hori, noiz iriki eta ez iriki, eta batez ere, seguridade partetik, ez? Ez du nahi, ez denik ez ni, eta ez nire ekipua inor gaixotzeik, eta ez batez ere besteriak ere, ez? Orduan, hor, desinfekzio aldetikan eta, azkenean lan handixa da, gu gaztelen osua pasau den duen peluki dana desinfektatzen, ze, bueno, hola azaldu zigun, eta bitxarte hortan ere ongeanian, hor gabiltza hurrea. Gero, bestalde batetik nahi noan azaldu ere pixkat, lehen esan dut 2 hilabete honetan egon gehan bitartian, eukideu
ni mutrikun oso positibotza botako neukena eta oso babes handia sentitzu detena da jendari elkarten barruan egotia. Segun nahi bakoitza bere asesoria dakan, talde baten barne sentitze horrek eta talde baten barne egote horrekin, informazio gehitxoa jatzen da. Baten informazio baino 40 lagunen informazio beti da hobia. Eta hor laguntza moruan bertanen euki deu adibidez inar batei eskerrak, ze beha do guri gauzasko gestionatzen, eta momentu danok euki deu altu hauak, baju hauak eta bajatzen jungeanak, eta indarra ematen bazkide jende bat edo onda, batzuko beto bestia gaizkixo, eta alkar laguntzeko prest, momentu oso txar larrixan dagoen jende askori, eta hau da, momentu honek egin digu nik uste guri batzeko, bideoiama bidez egon geha bertan elkarteko jendia, eta bai lasaitu digu, informazio gehixoa jauzako, eta nik adibidez aste hartian irikinoan momentuan, lasaixo sentitzen izan, porque banakan baten da bestien, zakizu protokolo modan jarri dian hone, baina derrigorrezkoa diena, ize konkretau gabekua, baina inen bihar da, ez dakizu exactamente ondo zuzen etxen, da, batena entun biharrenean, 4 protokolo ikusten bezu, 6, niri lasaitxasune eman zian. Taldeko indarra sentitzu da, eta nik uste elkartian egotiak, oen gutxian, esaten bada, importantzia daka o ez daka, oenguan bai izan da, oso importantzia da nik uste taldian gozen danuntzat, ez? Eta, danok indarra batzen baldin badeu, aurreateako da, baina danon indarra bieu, bai dano batzia, eta jarritxarrona aurrea juteko. Ez dela... Bai. Aipatzu dezu gobernuan neurrixak, ez diala zehatzak, o bintzat inkonkretuak diala, ez da egiz esaten doan, justo, zehazki, baina zuk zele interpretau dezu gobernuak esan dakua, gaina askotan igande gabaz o igande atzalde behandu argitaratzaia erabaki horiek, eta adibidez, zure kasuan, ilapaindegi baten kasuan, zen neurri hartu behar dezue? Nik uste danon kasuan gobernua jokaeria bastante tristi eta nefastu izan dela. Hori argi do. Izan biharret ere gobernuan partetikan azkenean jandia zure ezagunak eta ingurukoa pentsatzeko egu oso laizaigo zela autonomoak kobraudula hemen ondian laguntza danak eta garbi esan behar da nik nire kontuan, desde luego, ez dela sartu 0 euro. Osea, sartu zertena bakarrik esan da nire premapek sartu ditxena, baina, beste hilabete bixak kobra omen ditzu, da 0. Elkargi bat Eusko Jaurlaritza presentauzoan autonomoai laguntzeko a 0 koste saldu zigunen del 15 esaten dana, nik papel dana sartu noan, beste asko sartu duen moduan, eta niri adibidez, ez eskue jarri die. Gero lanbidetik ere onda beste diru laguntza bat, desastre bat ikuntzala 10 minutuan juntzana idian, nik uste danok sartu deula, baina erantzunik inok ez daka. 2 hilabete pasau dira, amengoz martxan naixan aurre ere eman, baina diru laguntza horrek esan dira, ez dianak jau, gu bentzat ez dugu ikusi. Eta gobernua, igande gabian, boletin ofizialian presentatzia, astelenian aldeula iriki, ertetikan langile bat ater behar desunean, denboraz papelak egin behar dianean, eta, azkenengo momentuko, ikusten da lehenengotik egunetik egunea dabiltzela, dala sobrela martxa handi bat, eurak ez dabiltzela nortian undaken, ikusi itxen da, hola dabiltza lanean, eta guretzat, ez da laguntza handi bat. Eta gure sektorian, ilapainde sektorian, mentzat horrek ere indigu herritxean gozen beste batzu, geixenoekin batzia, eta telebistak guri, favore oso txarra intzigun, ze aste hartian Santxetek esan zodanean ilapainde gitxak irikuko ziela, eta guk etzakikun zela, normala dan bezala, bezero dana, ikasi zian, eta igande gabe arte, ez gendun jakin ze erantzun. Batzuk erabaki zeuen ikutzia, beste batzuk itxitzia, baina zuri bezerua ditzaizunean, 7 asteta gero, zatezu, telebistan esateu presidente batek irikin behar dezula, baina boletik nondik azteu presentau. Eta zuk ez dakizu zerrein. Egoera hori pixkat bai izan zan joan zan aztia, pixkat itxomena. Gobernuan aldetik hori ikusi da, aztian, umiakin ere pasau zen, umian neurrixak lehundu bihar zianean eta erten alzianean,
esan zeuen baetz, baina 24 orduan bi gauza ezberdin esan zeuen eta ostirale arte zeuen. Ez zeuen zehaztu urrengo egunean ja erten alzianean. Aipatu dezue Andoni aipatu dezu lanbideko laguntza horiek nahiko entzutetsuak izan zian, ze aipatu bezala 5-10 minutuan blokeau izan lanbideko webgunia. Zuek saiatu zinaten, Pablo eta Andoni, hor sartzen, bai? Bai. Eta esperientzia zela izan zen. Bueno. Eta deitzen baldin badezu esate dizue, 3 bat hilabete barru erantzungo dizuela. Eta 3 bat hilabete barru autonomo eta negozio izantzat da, amadori jasotzen desunean igual itxitsa dagoela. Ja. Olako tristia da. Eskatzen zeuen baldintza batzuk, ere bai, laguntza horrek jasotzeko, eta baldintza horretanak betetzeko, esan erraza ere ez. Osa, izan laguntza bastante fiktizio esan zen lanbidekua. Kalkulau dezue, 2 hilabete hontan euki dezuen galerak? Ez. Ez, hobez. Hau esate dizuet, batez ere taberna izan kasuan berdelegun bat pasatu da, aste santuak pasatu dira, ilapainde izan kasuan ez dakit eskontza jaun hartzian epokia da, bai, ez dakit justo eoz epoka da eskasa, baina ez dakit justo mutrikun kasuan, Eta malenak ere, bai, ez dira, orduan, galerak, bai, handixak. Hala ere, nik garrantzitsu ikuste, egunerokotasunea bueltatzia, ez? Berdelegun bat beti da laguntza bat, koltsoi bat, malenak beti da koltsoi bat, baina ni pentsatzen importantia dela ere bai egunerokotasuneko hori berreskuratzea, ez? Oain kontutan eduki dieu, jairik ez dela egongo, hori zatego bentzat, eta jairik ez egotia, guretzako oso arraru esango da gaina, malenak aiatzen denean, petxak zer, ez? Eta bai, galera oso importantiak. Eta lehena astu zata ipatzia, gero gure sektorian negozio bakoitza mundua da, ez? Eta gero, depende ze baldintza da kasun, ez? Errenta bat pagatzen zozen, ez zozen pagatzen, jabetzan zozen edo ez. Hor da, pixkat, horrek ez dutute izu, ez? Zatezuna, baina arte aguantau dut, baina zenbat gehiago aguantau behar dut, ez? Gure kasuan adidez, sektore batzuk hasi dira martxan poliki-poliki, eta, gure desiatzen goz, lau kafe, laukaina, betzat martxa hori hartu, ez? Martxa hori hartu, bai. Osea, krisi xealen esan desun bezala, osasun krisi hau, krisi ekonomikua, nik beste krisi bat ere bai sartuko, nion dela krisi soziala, ez, izango noan, ez? Distantziamentu hori, niri horrek ere pixkat bilura ematen ditz, ez? Distantziamentu bat gu urreko jendeak, azkenean, nik pentsatzen ontsa kontura gela ere, bai, ez? Saludatzeko momentuan, haupa eskua, o besarkada bat, edo bi musu, ez? Eta prekupatzez txikat, hori xe, ez? Gure sektorian adibidez oso urrekuak, gu tabernaixak, jatetxetan, urreko jendeak, ez? Orduan urrekotasun hori, kulturalki barnerautak, ez? Hori aldatzia da, bilurra emateu, ez? Horretxo lehen esan dut, nik sinisten detela, denpora biharko dela, baina denporeakin bultauko dela gu izatea, ez? Bai, lehen aipatutako gure sozializatzeko modu horiek, ez? Azkenian dakau poteatzeko modu bat, azkenian herrixoi ere bizitxasunea emateiola, eta esateue hori xe, igual ez dala hueltauko hemendik hilabete askota, hau da, lagako igute, oain izaten da, 10 pertsonako bilerako, elkarketa horrek alko diala egin, baina, esan. Nik ikusten dut, bilur asko ere bado sartzen, ez da, igual nahi txado zitzen ere bilur asko sartu bagu ere ez emozionatzeko, eskutatik eskuteko, baina azte, ni pentsatet, gu urreko jendia gea, eta taberna juten ganean, kontaktuko jendia gea, hori desagertzea oso gaitzea ikustez, nik ez sinisten hori desagertuko da nik, kostauko dela, eta hilabete batzuk esango diala, hilabete batzuk baldin badian, eta mal. Baina nik espero dut, eta ojala, Gabon inguruan adibidez, petxa bat ezati garren, pixkat hori dana pasauta egotia, eta berriz danok elkartasun horrekin egotia, ez?
Bai, beldurra aipatu duzu, lehen sektoriak, martxan segi deu, ez dakit beldur puntu hori euki dezuen, guri sartu digutena de kutsatzeko beldurra o segurtasuna bermatzeko beldur hori euki dezuen, o geixo izan da kanpotik etorri zakun ikuskeria. Hombre, a ber, nire ikuspuntua da, nire ustez ere Pablokin nau, ez da, nire ustez beldurra asko sartu nahi digute, ez, gorputzea. Eta gu bai, mantendu indugu, gure maskara, plastikozko maskara horiekin, etorri dana, eta jendea gure gana urreratzeko, metro eta erri edo 2 metroko distantzia hori mantendu inberdeu. Hori dana oso ondo, eta, oso ondo mantentzen da, dinot. Baina nik bai somatu nuen lehenengo 2 astetan batez ere jendeak sekarren antsiedade puntu hori, ez? Osea, porque azken finean normalian jende multzuka etortzen bada edo ez badu gordetzen beraien arteko distantzia, kasu honetan gertatu dana da komunikazioa ere handiagoa izan dela. Orduan mundu guztiak esaten zizun zer, ez? Osea, nahi zuen komunikau ikusten da kalean ez dela egon komunikazio hori. Etorren karo, ni lehenengo egunetan ailegatzen nintzen etxera, pelota bat nukala estomagoan, abelian, jaten nuen jendearen antsiedade guztia. Gero ni baretu naiz, lasaitu naiz, eta azkenean pentsatzen dut norbera ondo likatuta baldin badau, sano baldin bazaude, zure emozioekin ere bat itzen dozula, eta azkenean zure defentsak altuak baldin badauzkazu, edozein gaitzari aurre egin aldiozula, ez? Eta pentsatzen dut, pizkanaka ere, gure harreman sozialak ere berreskuratu behar ditugula, ez? Hori nire ikuspuntua da. Esango zinun, nekazari zean aldetik, eta jendiak berriketan etxeko o emozioak azaleratzeko gogo hori zakan aldetik, jendiak aprobetxau doala merkatu txikiak eta, psikologo pixkat o terapia pixkat etxeko. Preokupazio asko ikusi zu jendiangan? Bai, handiz ikusi dut. Orain ja gitxio, ez da? Batez ere solta hobin gaituztenetik, ez? Baina bai ikusi dut antsiedade puntu hori bai. Eta Andoni, zuk, ilapain deixetan beti etxen da berriketan asko, ez dakit lehenengo 2 egunotan igarri dezun Mirianek esandako hori, hizketan etxeko gogo hori bazauan. Hombre, bai, guk adibidez protokolo bezala dakau, eta hola da, iapeindegi izan sartzeko, ekarri behar dugu maskaria eta hori guantiakin sartu behar, eskularruakin etorri behar diak gudako gel desinfektantia sarreran, eta desinfektatzeko, eta, ibiltzen deune materiala kapak eta hori dana, ibiltzen duna lentela eskua, plastiko eskua da, nahetxa kontra esan handi badan hemen, danogoz plastikoen kontratu hain dana plastikoa, eta izaten deusarri tirar, hola, bai jendia ikusten da, bai do. Eta ze neurri hartzen dezun, eta ze hori, adiez atzo behintzat, eta geu ere igual pixkaten nervioso gozen, bai izan ez, lehenengo, eta ze protokolo dakazu, eta zer hori, eta bai da egisa ere, gurian, igandian esan zigun, eta nik adiez manparak eta eskatutanakan lehenuo, baina gauza danak ez dian jau. Oain, 2 lagun bakarri sartzea, pelukeixa ondisa da, eta leku emateu. Baina bai, azte honetan jaiatzea, labaguak separatzeko manpara ondixak, ze, espero deu poliki danok lanian aztia aldeun azkarren, eta, naitxa jende geixo egon, neurri danak hartuta. 2 metroko distantziak, dano maskariakin, guantiakin, zero bat mauketzidan dana desinfektau, eta, hor da biz, baina bai do, igartzen da, beste ambiente bada, posik datoz, irikitza daugalako, baina beuron izketaldikan behigarri itzen da, danoko zela pixkat horrez. Aberse ez da eta preokupazio horrekin zela jongo da nau. Hori bai, ez da, hori zindaket du. Eta uste dezue, mutriku herri txikixa izanik, normaltasun horrea, o bentsate mugimendu batea lehenua aiatuko dala hiriburutan baino? Nik bai. Andoni, ez tegit, zuk junbizun, presia dakazu, lanian zabiz? Nik esango izuet,
Ez laga bezero bat atenditxu gabe behintzat. Esaten nuan, uste dezue mutriku herri txikisa da, eta herri txikisak erreza izango deuela normaltasun horra iristen, o behintzat gure artian sozializatzen hiriburu baten baino? Nik bai, pentsatzen. Azkenean mutrikun konfiantzia hartzen azten gehan momentuan, nitetzete gauzak errazok modiala. Oain kezkasko do, dudasko do, dana berrixa da ere bai, claro. Berrixa ezateakuan, situazio berri horrek esatizu, zelaztezun bizi, duda horre denak sortzeu, ez? Baina ni pentsatzen mutriku baten zetxuan aztuko zakula, ez bada okertzen, osasun aldetik, claro. Bai, oengoz ikusi deu kutsadura nahiko kontrolauta dola, 10-12 ordo. Hola segitzen bade, hondik pentsatet, askoz errazo zango dela mutriku baten, familia handi bat geha mutrikun, osea, pentsatet errazo dela, bat Donosti baten baino, edo Bilbon baten baino, ez? Bai, bestiok ze iritzi dakazue? Nik uste azkenian hartu dianean neurriak ere, eta gobernuan partetikan ere, beurak zentraudiala liburu handixeta, ez? Eta ez da nade gora berdina da, eta situazio berdinak ez dira herri handi baten o herri txiki baten. Trikun dagoan egondan kontazioa kopurua, 5.000 biztanletan eta 12-13 lagun, ez da handixea, esperemos gehiago ez dutia, baina sekula ezileik konparau hiriburu bat egin. Eta neurriak hiriburu batekoak eta herri txiki batekoak ez dakaz ikusirik, ez dara normala da mutrikun uminak ibiltzia zementuan, dakaun mendidarrak inguruan, ez? Kilometro batera, eta galdenaino bakarrikan altziala jo, justo kruzian, horre aplikazio hortan behi dago, ez dakaz, politxo izango zen, eta naturalo, kalbaixo altau eta galdetiko mendizan ibili, baina, bueno. Horren aurrean egiten dugu hain baina hori da zertan pentsatzen duguelako azkenean hiriburu baten, ez? Ez herritxikixak, daken situazio oso desberdina da, baina hor pentsatu dugu, nik uste hori aldatzen joan behar dela. Nik uste lekua behar dela, eta udaletxire eman behar dizuela pixkate bide bat, udaletxia behak eukitzeko opinizio bat, eta esateko, mutriko honen beste doz, iriki behar da beste normaltasun baten. Baina, hori denboriek dugu. Bai, esan. Bai, nik ere pentsatzen dute, mutriko korri baten asko errezagoa dela naturarekin bat egitea, ez? Orduan, edozen lekutan daukagu itxasotik mendira, hainbeste leku, ibiltzen egoteko, o naturarekin harreman sakonagoak egiteko, ez? Bai, aipatu da horixe, zuek lehengo egun hortan, esan zeuenean, ja alda erten, ze planen zinuten, zelartu zinuten hori? Nahiz da guen, lanazko zizketan, baina zelartu zinuten notizi hori? Opa holozuke, ez da, alaba dakazue bai, zelartu zinuten... Hombre, oso ondo, alaban txio eta norpea ere ondo, etorri, kale gertetzia, klaro. Baina bai, azkenean umien txio, umian ondo dotian nahi dezu, beha ondo balin bado, azkenean, eta bai, kale hartetzia, kapitala da umientzako, eta buelta txiki horrek ezkertzen zian, bai. Zuek lehenko egun hortan esan zegoenian, alda erten, ala ere zauan argi, oen dio, 5.000 biztanleko herrixetan, ez zauan argik zenbat ordu, zenbat kilometro, baina zelartu zinuten notizi hori, azkenean larun batean ikusten dano gerten ginala. Nahiz da goik euki, beste egun baten ez gina erteko, baina larun bat hortan erten egin behar zan, zelartu zinuten. Bueno, ni ez nahi sartu etxean, ez nahi egon konfinauta, baina egia da oso bakarrik gonez, ez? Bai kalean, bai baratzan, bai banaketak egiten, bai karretera flipantia zan lehenengo astean adibidez, ni orain Egoi Barko baratzan hoi, eta karo, ametik mutrikurako bidean, egun baten ez nuen kotxe bat bera ere gurutzatu. Izan zen flipantia, alkolean geriatu nintzen eta dana, itxasoa begiratzea, porque vamos. Eta orduan, bai, zapatu honetan, sozializatzea nahi dut, nire lagunak ikusi, zer, eta moiatik ibiltzen, ematen zuen jaizetan bilela, ez? Baina baita ere ikusten zen jendeak dakarren bildurra edo, bata beste iken topatzeko momentu horretan. Bai, aipatu dezu bantxe, Elgoi Barko baratzan zozela, ez dakit hor polemikia egon zan,
Hau da, baratza zakenak ezin ziala jun bere baratzeta bertan espalin bazian bizi, hori hola izan zen, ez dakizela aldezun argitxu, hori? Bai, hori horrela izan zen. Hasieratik aurreko orain pare bat astea direla arte. Pasatzen dena gu profesionala gara. Orduan, profesionalak izan edan, bazkenean hortaz bizi gara eta daukagu permiso guztiak horrela ibiltzeko. Baina ez dakana zentzurik da, zu baratza bat eukitzea eta ezin izatea zure landarak zaindu, ez? Guruzatu behar dezu, beste polemika sortu zauen beste gauza zen, baratze zakanak ezin zituela landarak erosi. Egon dira olako protokolo batzuk ez zituztenak esankaik eta ez bururik, ez? Ez da logikua. Eta gogoratzen dut, zapatu baten Jakob Arregondok egiten duen programa horretan, berak ere kristonek izan zituen, ez? Horren aurka. Bai, entzun nionok ere, bai. Gainera, nire ustez bidea justo hori izan berko litzake, ez? Aldauenak bere baratza landu, ez? Eta ikustu bere jakiak eta lurra zen. Bai, egunotan aipatu dut bai fasiak egon goiala, deseskalatze fasiak, zuek, Pablo eta Andoni hirugarren sektoreko langileak izanik eta Miriam lehen sektorekoa, argi dakazue ze fasetan, fase bakoitzean ze halko danein zuen lanai dagokionez? Momentuz ez, baina, gu azkenian ere, danok dakigun bezala, azkenengo monua gea, irikitzen, eta guri informazioa jagorduko, hondik handi pentsatzen egunak pasoko diala. Badakigu, egunero ere gauza bertxak duzela esaten, gure momentua jauko da. Gu momentuz goz mentalizauta, bentsat ekain ingurure arte, ez teula aktibidadeik eukiko. Orduan, gu zain goz. Zela izango da, idea bat etxen duzu, baina guandikan ez da igu, Bai distantziamentu klaru esango da, distantziamentuen gauza horreanak, garbitze lanak ere kontutan hartu beharko diala, baina ez da igu, ez hondikan. Andoni, zure kasuan oain esan dezu 110 ez, dakazuela? Bai, hori da. Ez dakitxo hori zela jongo da evoluzionatzen? Hori egiten da, nahi fasiak beurak jarri dugu, baina beurak ez dira deklaratzen, ez? Fase 1, fase 2, fase 0, azkenean da, guria da, legalki joan biharrean gauza bat, ezin dugu hankak arrapau, eta eskuak ere, eta erraz aldegu arrapau. Nik ateo adikez lagunak ere dakate hori, Espainia mailan dozenak ere, eta, Valentiako lagun batek ez dut ere, informazio ezak, egezi japendegi batei multia zartu zituen, bi langile zuten, bi langile eta bi bezero altzian egon eta lausakan, eta 6.000 euroko multia zartu zituen. Azken nien bihargea, abokatu baten lana itzen bezala, geure asesorik deitza ezakizen bat, denporaka, eta azkenean bolitinak, eta boletin ofizialak ertzen arte ez deu jakitzen, eta, azte honetan igandian jarriko deu, eta, lehenengo orduan, eta interpretau, ze klaru zeleztaten, ze interpretazio alde unatea jartzen dauenetik, erralde unein. Bai, horretxek niri geixen kezkatetxena da, klaru ez jakitzea gauzak zer behar deun, langileo dana noiz hasiko dan, noiz aldoan, 130, 150, zerri behira jartzeue, o aforua da, o kazia da, gauzak klaru ez du. Guaz danok, zaten dana, poliki-poliki, geuk aldeun neurrik onenak hartzen, eta akikun danak, informo gehan dana, zer duritxikan askorinak klarauko, eta gaurrea. Aforua ipatu dezu. Pablo, justo solasaldi honen aurretik zehozizketan ondia einar da Pablo aforuan inguruan. Ez da izo, ze komentatzeko? Ez, lehen komentatzen ongea, jakitzeko aforu ezindan zure lokalana, nun galetu beharko zan, o nundikan eta behar da aforo hori, ez? Ze batzuk pentsatzeko tabernan 100 pertsona sartzen badia, 50 dela aforu da, orduan ez da hola. Orduan enterau biharga legalki aforuak zintzu dian, eixa esan ez dakitz nun galdetzen dan hori, o nun lortu lehiken, baina enterauko nahi, eta horren arabera, erabekixak hartzen.
oain adibidez gudakau, maiatzak 11an emantzeuela notizia, terrazak aldiala zabaldu, eta uste mutriku mailan ez dut uste inok iriki behar doanik, ze azkenean etxezu valorazio ekonomiko eta denboria ikusitza, ze azkenean terraza bat nebezu martxan jarri, claro, zure aktibidadia alta ematen diozu, gazto danak soportatzen aztezea berriz, baina igual ditxarretxizu, eurixatxizu, orduan, erabakisa da, igual hobetzu da itxitxa ukitzia, ez? Eta aguantau beste 15 egun, horrengo faseo famosu horre arte, ez? Terrazak... Bai, barko, azkenean zudakasun, soportabizun gazto horre danak lau mai jartzeko terrazan, da gaina eurixa etxen badeu, logikamente, ez daka zentzuk. Eta gero, ez dakatena oso argi ere da, terrazak maiatzak 11etik aurrea aldia iriki, baina guk pertsonak ze ordutegi dakaun. Ez dakit, ordutegizak egongo dian, ez denongo, estado de alarma gehitzuko deuen, claro, orduan esatezu, zela da hau, ez? Terrazak aldetiriki, baina jendeak ordutegi dakartetzeko. Orduan, horrega oso horredanak balorauta, nire iritziz momentuz ez du merezi irikitzia. Ondikan, geldik. Bai, ordute izan aipatu duzu, eta justo, nik uste kuadria honetan nengo dela duda hori, ze hori zen, nire kuadria mentzat hori zen komentatzen ez, tabernak iriki eskeo ere ze. Osea, 10etako etxean egon behar geha, eta gero gabaz, 8etatik 11eta dakau ertetzeko tartia, dano juntauko geha iriki eskeo, dano juntauko geha tabernan baten, terrazan baten. Zure kasuan, terraza, taberna aurrian dakazu terrazia berez, eta ez tegi planteau dan, eta, igual ez tegi jakingo zu, baina adibidez, plazatxo hortan bi mai ipinitxa eta bestiak azeran egotia baimendute ongo zan? Distantzia mantentzen. Ez dakit, argi dagoan ere bai, zer da terrazien dortan 10%, ez? Distantziak nik konklusio bat ere, distantziak mantendu zango dela, nik adibidez 10 mai dakat, berrota 10% esardia, 5 mai ipintzea, ez, hor behirau biharko zian distantziak, eta hori gana. Ez dakit, legalan ez tan legala, hombre, nik terrazia jarri ezkeo, ipiniko noan, izango zian maixak, 3-4 mai, eta gero taberna kanpuen dakazu ere bai banko bat jartzeko. Distantziak errespetatzen badia, nik ez da pentsatzen hor ere jendia asko sartuko da nik. Osa, nahiko badakau ya, nahiko dudakau danakin, ez da pentsatzen horre asko sartuko da nik. Azkenean bai, gure lana esango da, Andoni eta Mirianen esan duen bezala, bai psikologo lanak egingo deu, eta bai polizia lanak ere bai, ez? Orden hori dana gestionatzeko, zatezu, zela esango da, ez? Ni polizia lana egiteko gorik ez daukate, Psikologo buenak ya nahikua da, de hecho, ya, psikologo titulo bat ere alko ginen eskatu, ez? Ja, honezkeo. Nik uste bat. Eta polizia lanetan ere ibiria batzuk, eta esan etorriko, ez da komeni ere ze hori. Baina komentatzen dizun hori, ze adibidez plaza baten, taberna batek, jakin bate baldin badaka 10 mai, eta mai horren murrizteu, 4 maira, beste plaza guztia, oixa dana, libredo, nahi zu desan. Jendia normalizatzen azteko ere, ez da la N maixa okupauta doz, 4 maidoz, da 4 maixak okupauta doz. Baina zualzea egon plazan beste eskina baten jarritxa. Suposatzen hori baimendute ongo dala. Bai. Nik hor pentsatzen bakoitzak ere sentido komun, esaten dana. Dana ere hain regulauta ere egotia oso gaitza da, bai. Regulau bihar donantzako ere, zela regulatzen dezu hori dana, ez? Orduan nik pentsatzen hemen improvisazio asko dagoela, eta gero gure aldetikan, sentido komun hori ibili beharko dugula, ez? Asko, eta gero, denporia pasau gala, eta gauzak zela dijo zen ikusitza, jongo erabakizak hartzen, o beste pauso batzuk ematen, o... Eta sentido komuna aipatuta, zuek zela ikusi dezue mutrikuarron jarreria, o zela ikusten dezue dozela portatzen, ez da Andonek eukido ja lehengoko kontaktuak, esan dezu ez, preokupauta dozela, zuk ustezu ondo gozela, generalian ondo joko doala herrixak, Osa, bai dagoela preokupauta eta zentzuz dola jokatzen? Bueno, de todo ikusten da, ez? Sí, Andoni.
Horixe, de todo ikusi da, niretzat larun batian, moian ikusten izan, niretzat jende gehiago izauan, niskat bai bilur puntu egin noan, Nik larun batera den izan, gu datorren azien irikiko deu, espero de, tamen ez dutia horrea. Niretzat jende gehiago izauan, baina bueno, hola da. Eta nire kasuan, pentsatzen noan ni jendia geixo pasauko zuala, eskau gendunia maskariakin eta eskularruekin etortzia iapaindegira, baina esango izuet, atzo eta gaur pasaudian danak, unmetik hasitza, ume, 10 bat urtetik nausixenea danak ekarri dauela. Eta botikan adibidez atzo falta izan za momentu baten, eta bezero bat etorri izan, ondo prestauta. Etxian egin da, maskariakin, baina ondo prestauta eta xapo, ez? Horrek nahi dugu esan, tano dakaula responsabilidade punto hori, eta ematen dola momentu batzutan que pasamos asko, baina realidadian esaten baldin badiozu zure bezeru bai hola etortzeko, inok arazoik ez duguki, eta esan ez eskoik eta tanak ekarri dugu. Osea, alde hortatik posik, eta bueno, hola xea ni markatu baina lagain bizuet, lanian no, eta eskerrak zuei, eskerrak gonbidapen honitxikan, eskerrak Ritxarroi, eta bezeruei pazientzi pixkat, eta esan mutriko herri tardanoi, hori momentuan gure zerbitzu danok eta denda txiki, taberna eta herri xaborre ere mateko, zeuen biharrian goz, eta haupa mutriko aurrea. Eskerrik asko, Andoni. Da animo da zen. Eskerrik asko. Agur. Eta Andonik aipatu duanan aritik, Mirian, ez dakizuk azokatan zela ikusitezun erosliak segurtasun neurri horrekin, maskarakin, eskularruakin, zein izan da paisajia merkatutan? Bai, merkatutan paisajia da nahiko militarra, ez? Denok fila egiten, danak eskularruak jastea derrigorrezkoa zaie, baina ipintzen da mai bat merkataren sarreran, bakoitzak artesan bere eskularruak eta gero, partikularmente batzuk ekartzen dute bozala eta beste batzuk ez? Baina hori ja ez da derrigortuta, kalean gauzta, orduan zentzu horretan, bai. Gero, segun pertsona, batzuk ia pagatzen dizute dirua botata, ez? Baina, segun pertsona, bera. Bestela, orokorrean, ondo mantentzen da dira reglamentu hauek. Eta elikagaiak aukeratzeko kasuan, zuek emate jozue, ezin dugu ikutu, ez? Bai, hori aldatu da. Orain ipintzen dugu mai bat bezeroak eta jenderen artean, eta eurek esaten dugu, handikan ekarri edo bestea, eta zeu zerbitzen dozu. Lehen zuzen dagoa, lehen jendeak ikutzen zuen, ikutu edo behiratu zuen, edo auto bestea bai. Aipatu dezue bai militar itxuria, zuek ere ipine dezue zintxa horrek metro terdiko distantzia kalkulauta zinta o bentzat? Lurrean markauta zinta batzukin, eta jendeak errespetatzen ditu. Lehen hasieran, solasaldiaren hasieran aipatu dugu jendia kontzienteago ez ote dauan gure elikagaiakin, gure baratzetan hasten dian elikagaiakin. Uste dezu izango dela momentuan kontzientzia o segitzuko dugu jendia kontzientzia uta? Askotan esaten da memorixa motzak haula, gauza batzutako. Eta ez dakizela ikusten dezun, ez dakit azken astetan ikusitezun igual supermerkauta jende geixo juten dela, o hain dio bentzat merkauta juten da? Ez, horren dino mantentzen da merkatura etortzeko jarrera, eta nik uste dut, egunik eguna espada, asko haundituko dela jarrera hori, edo hori pentsatu nahi dut ere. Beste alde batetik momentatu nahi nuen, zelan Euskal Herri mailan adibidez, Europa mailan ere bai, baina hemen gauzenez, hemen ez dago guk elikatzeko gaitasunik. Osea, hau da, guk produzitzen dugunen artean, esan edo orokortasunean, ez gara llegatzen konsumitzen dugun 10%. Honek, momentu honek, balio barko leuke nire ustez, gaztei animatzeko profesional
segurtasunez baldin bada hobeto, ja bakoitza bere baratzak hartzea eta gure elikaduraren jabe edo nagusiak izatea, ez? Osea, lurrak alkilatzeko eukitzeko neurri horiek lehuntzea. Begiratu beharko litzake zen neurriak izango lirakezen egokizenak, ez? Edo alokairuak, edo baserrietatik jende gut nagusia baldin bada ikusi zer nola eskura alko leukien lurrak, o batean batekin bitarteko lanak egin beharko leuke, bideratu Amerikan aurrera, hemen gure elikaduran soberauntza eukitzen, ez? Hori aipatuta oantxe etorri burura, telebistan ikusten goz, Eusko Jaurlaritzan anuntzio bat, bultzatzen jendiai hemengo produktuak erostea. Hori azkeneko 2 astetan zabaldu da, zela ikusi dezu kanpaina hori, ez? Jakinda zelako parte ondan erabaki hoiekin, gero bapatian telebista publikoan olako kanpaina bat abiatzea, zu lehen sektoreko langilea izanik, profesionala izanik, zela ikusi dezu hori? Bueno, kanpaina guztiak ondo daude, ez da horrela hasiko naiz. Orain, zer dauen atzean, baina beste aztertu beharko litzake hobeto, ez? Printzipioz oso ondo dago bultzatzea hemengo elikadura eta hemengo produktuak eta hemengo gauza. Txarrena iruditzen zaidana da atzean marka bat egotea, ez? Beti markekin jolasten dugu ez dakiz zergatik eskola beldala edo bestea dela. Eta igual aztertzen badugu sakon, igual ikusten dugu euskolabeleko horrek hemengo ezer gutxi daukala edo barruan zer dauen ez dakigu askotan, ez? Tana dela, kanpainak hemen ados gaude, zer esango dugu, ez da? Ez dauk besterik, baina gauzak egiten aktu beharko gara. Eta Pablo, ja bukatzen juteko ez dakizuk zure bezeruakin eukidezun kontaktoik, baina askotan esaten da Euskal Herrixan, taberna jutia dala sozializatzeko modu oikuena. Ez dakit jaso dezu mezuik? Ni honek kontaktuan, bezero lagun, danakin honek kontaktuan, da, alde ona, mentzat apreziatu da, baloratzeko zer dan taberna bat, ere bai, ez? Askotan igual ez dezu egunerokotasunien dakasun gauza bat, ez dezu apreziatzen, ez? Da, bain derrepentien kentze dizu benean, zetezu, hartuko nan tragoa lagunakin, o hartuko nan kafetxo bat, ez? Baina, kontaktu eukidet, poko maz. Eta Mirianek esan duena, danon artian, Miriani bazixak erosi, Miriane peluke irajungo da, peluke ikuga kafi hartuko deu, da danon artian, elkartasunian, komunidade bezala, horrego eta biharko, gure esku dagoena. Izaten da herritxik eta herri xantzat, ez, azkenian. Hori da. Momentu honetan elkartasuna, Pablo, oso hitz egokia iruditzen zaitez. Bai, ados. Osea, que, nik bentzatzen situazio honetan, pertsona bezala aldigula aldatu, baina aldaketa hori hobeako izango dela, nik sinisten. Ez da ongo normalidadek, baizik eta beste egoera bat, aldana izan. Pertsona hobio gengo digula situazioa, hori nahi etentzat. Hola izaten dan. Eta, nire partetik hola ez dakat beste ize hemen apuntauta. Ez dakizue badakazuen zehose komentatzeko, airian gelditzu dana. Ez dakit, Pablo, zuk papeleo askokin ibiko zinala, ez dakit gestio horrek komentatzeko gogoiko badakazun? Ez dakit beste misterixo, guk azkenean bilabetean indeun gauza bakarra da, gure papelua gestionau, gure asesoriakin kontaktuan egon, nire kasuen hipoteka bat dakat horren moratoria bat eskau, dala atzerapen bat, baldan da laguntzak eixen lortu. Laguntzak ez ekonomikuak, baizik eta laguntzak ez kobratzekuak. Autonomos ez kobratzia, udaletxe atletikan basurak eta ez digute kobratzen, gero hor ere itxuraz publikau dugu laguntzatzeko modiala. Gestio horredanak etxen eta bitxartian, zure lokala mantentzen garbitzen, eta hori endok bilabetean. Eta beste hilabete dakau, tranquilartu diarko dugu, eta optimistak esan, ez dakau bestik. Alde hortatik jakingo dezu behintzat, iriki orduko jendia jungo dala. Espero baiet, eta hasieran, danontzako izango da gaitza, ez? 3 hilabete eta gero berriz horta bueltatzia eta lege berrixakin,
Baina nahi pentsatzen dut, pixka konfiantzia hartzen deunean, aste batzuk, hilabete batzuk pasatzen denean, elkartasun horrekin esan deuna, danon artean nengo deula. Osea, que esperantzia hoki behar da. Ba, nik uste, hitz horiekin bai, aipatu deuna herri txiki herri xantzat eta elkartasuna hitzakin nik uste, solasaldi hau aldeuela labur bildu, Andonik ere aipatu dugu ez, euren artean bertaneko elkarte bezala, ba, ze elkartasune euki deuen, eta nik uste horrekin aldala labur bildu solasaldi hau, interesanti izan da, sektore bakoitzan aportazioa, hausnarketak ze buruko min euki deuen, eta bueno, ze gauza positibo aldian atea, batez ere, aipatutako lehen sektore hortan, espero daigun indartute artetzia bintzat, indartute artengo dan sektore bat izatea bintzat lehen sektoria, eta beste gauza positibo asko ekartzia, beste sektore eta bai. Nire aldetik eskerrik asko, Bixoi, Andoniri ere eman dixeu, animo, zaindu, eta lastarik oseko beha, bai, o merkatutan, o tabernatan, segurazki. Eta, hori, nire aldetik eskerrik asko, eta zaindu. Berdin. Eskerrik asko zuei, animo asko, eta gora bihotzak. Bai, egiten arte. Agur. Elikadura buruzkotasuna. Venga.